Hortan bukatzen dira gaurko lan puntuagarriak eta epaileek beren lana egiten duten bitartean bertsolariek kanta dezatela beren azken agurra. Irakasle joan naiz, pobreenen gana, ta ametsek igorri martzianoen gana. Zerga kontrolatzaileak untsa atxemana, azkenean niretzat bukatzen da lana, ta ea ez dautaten otoa eramana, ta ea ez dautaten otoa eramana. Izerdiz ibilita, segunduz segundu, bukatu dira saio, bertso ta helburu. Naizta gero datozen, sailkapen ta pundu, elkartu dira leia eta lagun mundu. Naizta gero datozen, sailkapen ta pundu, bukatu aintzin denek irabazi dugu. Zorionak unai naizta askotan, jartzen gaituzun graben. Gaur dena ondo ospatuko dut, baina isilik alaren. Hor ibili naiz ezkontza baten, amatxiri dena galden, oporretan aldez alde, ta zerga batzuk debalde, ta zerga batzuk debalde. Endaiakoak ziren debruak, eta orain berriz alben. Ona ez nintzen ni iritsiko, zuen laguntzari gabe, zuen laguntzari gabe. Gaztek erakutsi dute, aski gaitasun ta doai, zarrok ere arrastaka, baina oraindik bagara gai. Ospatu dugu besta handi hau, ta guazen kanpora orai, berotasuna eskertu dugu, freskotasuna ere bai. Udara entrenatzen pasatu dugu ai, tala ere holtzanen bilen lasai, non baitoino ez daukat beharraina kurai, baina konturatu nahi zuekin nola nahi, saio laburra gendun, beroa ere bai, saio laburra gendun, beroa ere bai.
Mil esker zuei gaurruna jinik, ondartza baten egiran, apreziatzen da gazte berriek, ekarri duten diztira, baina alere galdetipi bat, egitea komeni da, berriro sauna baten erdian, aritu behar bagira, otoiez jarri mikrofonoak, itxasoari begira. Tarte hau balia dezagun orain eskerrak emaiteko, hasteko Donibane Loitzuneko Herriko Etxeari, Ego Lapurdiko hiriguneari eta Euskal Kultur Erakundeari. Gero gure babesle eta laguntzaile guzieri. Eskerrak baita ere lanean ari izan diren bertsulari, epaile, idazkari, teknikari eta gai egileri. Eta nola ez mil esker zueri, unator bildu zaizteneri. Una beraz, epaimaiaren erabakiak zer dion. Lehena amets, 389 kakotx bost punturekin. Bigarren miren, 363 punturekin. Hirugarren Ramuntxo, 329 kakotx bost punturekin. Laugarren Naia, 327 punturekin. Bosgarren Egoitz, 320 kakotx bost punturekin. Seigarren Kerman, 301 punturekin.